Bai. Izena bauk, joko hori pixket, bai, Berez ez da zain horregatik, baina bai, ironia hori ere basa duen, bai. Bai, ez da motibo bat, ez, igual, motibo ezberdin asko egon die, ez, alde batetik pandemia garrapatu zigun, hor geldialdi bat uki genuen, gero Erik gitarrista olaien zehartekin jiran, Iruñan bizi da oin, eska gauzek zaildu indiak, egumiek eberon dietarteko, por supuesto. Así que, pixke gauza ezberdinak juntau die, baina, ya ez da goizo zaino garri. Abesti hauek nahiko landuta geneuzkan, eta aukera ikusi genuen, eta erabaki genuen, grabatuko ditugu abesti hauek, eta saiatuko pixket kontzertu batzuk ematia, eta pixkat berpiztu taldia eta sentsazio hori. Bai, desente, gure ustez desente. Ja, bere garaizin hasi ginen sortzen abestiak beste putxu bat zauke ben. Eixo landu ditugu, da gero baite grabaude beste toki baten, egon grabatzen El Tigren, eta bertan produktoriek asko lagundu dugu, ez? Bizken egin un toke ezberdin bat eman, eta beak ere lagundu dugu soinu aldetik ematen, orduan. Bai, alde batetik esango genuke pixkat simplifika egin dugula, modu batea esan da musika, baina pixka gordino egin dugu eta efekto gehiago sartu ditugu hori bai, lehen igual ezin dena gauzartzen eta bai, disko ezberdina da, bai. Ni esango nuke lehen kontzertuak lortzea zaila zen, eta esango nuke orain zailagoa dela. Sartzea eta gainera pozik dut kanpoan egon zainean, ez da pasa, baina hor gabiltza burbukan lanian eta ze lortu dugu eta beste batzuk lortzeko esperantza, gu bezalako talde bat entzat, lan asko behar da, eta esaten den moduan apikarti dela, ez dago gehiago. Eta gero, lagunen, adibidez, zain bezalako lekutan, azkenean beti laguntzen du, horako lekuak egutzea, lagunekin eta hola. Lokal txikitako jirak eta hola jeitxin dira asko gure ustez. Hendik badaude toki batzuk ez, igual zaizoi, gaztetxik era mantentzea pixka bizirik hau, baina jeitxi indala irutzezatu, ez dana oso festivalero bihurtu da, festival handi da festival txiki, baina festival, ez? Orduen zaila da zirkuito batzuk sartzea, gure ustez. Momentu honetan gure kontzertutan eta gero gure bankan horrian antxe dakeu materiala zagai, momentu honetan dazkeu bai CD formatue eta bai vinilo formatue eta laste okupatu bai eskuragai, kamisetak eta merchandise. Da bideoklipa. Honekin grabatzen Iruñan, bigarren bideoklipa eta prest dago eta laste saretan. Bai, eta aparte, lehen kontzertua, izango gala zaizuntua. Ontxarde beti egin dugu lehen kontzertua hemen, esan dugun bezala, gure etxia dela. Eta ohitura bezala, argi neukan lehen kontzertua hemen izan behar zala. Ja ez da ez zaizoi da, baina espiritua iguala da, hola izango.